Grabatzen ari garen unean gaueko 11ak diren honetan, Manchester Unitedek eta Atletikek Old Trafford futbol zelaian jokatu duten Europa Ligako final erdietako itzuliko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena azkenerako Manchester Unitedentzat izan da, 4-1 emaitzarekin, guztira 7-1 amaitu da kanporaketa eta honen bestez Manchester Unitedek eta Tottenhamek jokatuko dute hilaren 21ean San Mameseko Europa Ligako final hori. Gogoratuko dugu, batetik Manchester Unitedek aurreko jardunaldian Premierrean Brentforden aurka galdu egin zuela 4-3, Atletikek berriz Realaren aurka anoetan usna berdindu zuen. Honen bestez, bi taldeak norgehiagoka honetan burua zutela iritsi dira, inolako zalantzari gabe, baina egia da Atletikek askoz ere zailagoa zuela norgehiagoka hasi aurretik sailkatzea, eta naiz eta mirarian aste osoan zehar sinetsi duten, ez dute hori gauzatzerik lortu. Hamaikakoak errepasatuko ditugu, batetik Ruben Amorimek Manchester Uniteden aldetik 3-6 bateko sistema erabili du. Onana izan da tepean, atzealdean hiru erdiko atzelari Lindelof izan da eskuinaldetik, Maguire erdialdetik eta Joro ezkerraldetik, hegaleko jokalari aurreratuak eskuinaldetik Mazraoui eta ezkerraldetik Dorgu izan dira, zelai erdian laguntzaile Ugarte eta Casemiro izan dituzte, apur bat aurreratuago izan da Bruno Fernandes, naiz eta gehiago ezkerrera bota den jokalari Portugaldarra kapitaina, eskuinaldetik Garnacho izan da eta goian Hojlunek jokatu du. Ernesto Valverde berriz hainbat utxune zituen, esate baterako William Sanaiena edo Unai Sanzetena, baita Dani Bibianena ere joan den astean San Mamesen txartel gorria ikusi baitzuen Uniteden aurkako joaneko norgehiagoka horretan, eta honen bestez Ernesto Valverdeek honako 11 honen aldeko apustua egin du. Julen Agirrezabala izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Gorosabele jokatu da eskuinaldetik, Jurik ezkerraldetik, Núñez eta Gerai kapitaina izan dira atzealdearen erdialdean, Jauregi Izarrek eta Ruiz de Galarretak jokatu dute zelai erdian, Alex Berenguer izan da erdipuntan, eskuinaldetik Jalok jokatu du, ezkerraldetik Unai Gomezek, eta goian Maruan Sanadi izan da epailea, Daniel Siebert alemaniarra izan da, Christian Dingertek lagundu dio barrean, eta esango dugu polemika izan dela gaurkoan ere, izan ere, nire uste apalean behintzat, Mazrauik batetik txartel gorria ikusi behar zuen, eman duen bigarren ukabilkada horren ostean, eta bestaldetik berriz Lindelofek ere txartel gorria ikusi behar zuken, oso hor sartu baita une batean, baina Daniel Siebertek ez du alakorik ikusi, eta kontua kontu Atletikek kolpe gogorra jaso duala ere, zurigorriek esan zuten hasieratik San Mamesen jokatutako norgehiagoka horren ostean ere, saiatuko zirela, eta eurek sinesten zutela, eta halaxe egin dute. Hasieran erabat kate motzean lotuta eduki dute Manchester United, oso atzean sartu dira Amorimenak, baina egia da Atletikek ere ez duela distira handirik erakutsi. Lehen aukera garbia 8. minutuan iritsi da, Alex Berengerri area barruan baloi bat aske geratu zaio, iruindarrak kontrola egin du, gero jaurti ere bai, baina Manchester Cityren zelaira ere bidaliko zuen baloi hori izan ere zeruetara. Joan zaio hala ere, lehen abisu horrekin Atletik gora etorri da, esango nuke gainera Unai Gomezek esate baterako gaurkoan beste egun batzuetan behar bada eduki ez duen protagonismoa ere izan duela, ezinbestekoa zen denen protagonismoa, gaurkoan gainera esaterako Gorosabelen aldeko apustua egin du De Marcosen ordez, Gorosabelek ere igandean anoetan jokatu zuen, eta ongi jokatu ere, nik uste Atletiken ongi erori den jokalaria izan dela, ongi lurreratuen jokalaria, eta gaurkoan ere erakutsi du ez, behar bada De Marcosek baino sakontasun gehiago emango dizu Gorosabelek, eta gaurkoan hori erakutsi du arrasatekoak, naiz eta arrakastari gabe
burutu duen azkenerako bere lana. Kontua kontu, minutuak aurrera joan ala Manchester Uniteden atzealdea ere arazoak izaten hasi da. Manchester Unitedek badakigu zenolako arazoak izaten dituen atzealdean, San Mamesen ere batez ere partida hasiera horretan ikusi zitzaizkion gabezia horiek, zelai erdian eta baloia atzetik ateratzerako garaian zenbat baloi galdu zituen, eta gaurkoan Atletiken aldetik presio hori eraginkorra izan da. Maruan Sanadi behar bada ez dugu bestetan bezain agertuta ikusi, bestetan bezain protagonista, baina hor Jalok ere, da beno, zerbait gehiago ere espero genuen, baina 31. minutuan Jauregizarrek sekulako misila jaurti du areaz kanpotik, eta gol ederra sartu du, huts eta batekoa zen, oraindik ere bilbotarrek sinesten zuten, zalantzari gabe, eta gainera zelaian nabaria zen, sekulako giroa egonda, 4.000 zale hurbildu dira Old Trafford futbol zelaira Manchester aldera, eta horien babesa ere nabaritu dute jokalariek, une askotan gainera Manchester Unitedeko etxeko zaleak, baino gehixeago ere entzuten ziren, eta hori jokalari zurigorrientzat ziur ezinbesteko motivazioa izan dela. Gol horrek ziur aski gainera Manchester Unitedi arazoak sortuko zizkion, zalantzak sortuko zizkion, izan ere Garnatxok ere izan du aukera bat, baina ikusi da United sakontasuna sortzerako eta garaian behar bada etzebilela fin. Nire ustez esan duan bezala Mazrauik ere kalean egon behar zukeen, jada lehen zatian, izan ere bi aldiz oso kolpe itxusiak eman ditu kondoarekin, eta epaileak lehenengoan txartela atera dio, eta nik uste bigarrena ere oso antzekoa izan dela, baina bigarrenean ez dio txartelik atera, eta ondorioz Unitedek 11 jokatzen jarraitu du. Dorgu izan da Uniteden protagonista nagusia lehen zatian, Garnatxorekin batera, ezkerre galeko jokalariak benetan partida ona jokatu du, batez ere erasoan hor Jorok estaldura bikain egin dio ezkerraldetik, eta Ugarte eta Casemirok ere esango nuke partida oso ona egin dutela orokorrean. Casemirok egin duen kanporaketa, Realaren aurka ikusi genuen kanporaketa horrekin alderatuta, beste jokalari bat zela ematen zuen, eta alaxe izan dela, esango nuke, izan ere asko agertu da, bi norgehiagoketan sartu du, gero esango dugu, Casemiroren golaren inguruan hitz egingo dugu, baina benetan kanporaketa oso ona egin du, gaurkoan gainera bi baloi Manchester United atzetik irteten ari zenean, eta oso ongi atera ditu gorpoz, eta benetan kanporaketa bikaina egin du oro har Brasildarrak. Huts eta bateko emaitzarekin amaitu da lehen zatia, baina Atletik erasoan zen, motibatuta zeuden jokalariak, gora etorrita, Manchester United berriz beldurrez, zalantzekin, eta bigarren zatian hori baliatzea ezinbestekoa zen, eta alaxe hasi du bigarren zatia ere Atletikek nagusitasunez, eta naiz eta behar bada lehenengo zatian bezain beste ez ziren agertu zenbait jokalari, esate baterako Alex Berenguer edo, hegaletatik Jurik eta Gorosabelek min egin dute, esango nuke Jauregizarrek eta Galarretak ere beste pauso bat eman dutela aurrera bigarren zati horretan, eta 71. minutuan iritsi dira lehen bi aldaketak, Gorosabel eta Galarretak kendu ditu. Gorosabelek esan dugu partida ona jokatu du, aurrekoan ere anoetan ongi jokatu zuen, eta esango nuke De Marcosen ordezko izateko oso jokalari garrantzitsua fitxatu dela urten Atletikek, eta gainera erasoan eman dio, atzealdean behar bada Bruno Fernandesekin eta Dorgurekin batez ere sufritu du ikeragarri, baina erasoan fin ibili da Gorosabel, eta Ruiz de Galarretak behar bada esango nuke Jauregizarrek protagonismo gehiago izan duela zelai erdi horretan, eta gaurkoan apur bat Galarretaren lan hori itzalpean edo geratu dela. Eta Prados eta De Marcos irten dira, hauek ez dute jada kanporaketan oso azkar errematatu du Unitedek, eta ez dute euren maila ematerik izan, eta Mazraoui eta Ugarte kendu ditu, Amorimek eta Shaw eta Mason Mount sartu, Luke Shaw hor Mazraouiren eskuin egal horretan kokatu du, Mason Mount berriz
ezkerraldean apur bat Bruno Fernandes Casemirorekin batera zelai erdira bota du eta Mason Mount bere postuan kokatu. Mazraouik esan dugu berez kalean egon behar zukeela, nik uste, eta behar bada horrek ere baldintzatu du apur bat epaileen lanak, esango nuke Atletiken kanporaketa hau baldintzatu duela nahiko nabarmen, eta horrela eserokatu zaio talde bilbotarrari, eta bai, epaiekin ez dute zorterik izan hori onartu beharra dago, eta bestetik Ugarte, Casemirorekin batera sekulako lana egin du, Unitedek estuasun gehien igaro dituenean ere sendo eutsi diote eta apur bat jokoari lasaitasuna eman eta partida ona atera du Ugartek. Eta Shaw eta Mason Mount euren saltxan ikusi ditugu, ez? Oso erasokor, batez ere Mason Mount, eta baita ere Manchester Unitedek, Atletikek ere beste aldaketa bat egin du, kasu honetan Jalo kendu du, ez da asko agertu oraindikan ere aurrera pauso hori ez bere gandik espero zen hori emateke dauka Jalok, Olabarrieta atera da, Olabarrieta ere atera denerako jada berehala berdin du partida esan bezala Unitedek, ez du pixu handirik izan, hor Jaloren leku horretan kokatu da, eta Diallo atera du Garnatxoren ordez, eta Diallo gero protagonista izan da, ia esan zuloak eta izan ditu, eta hori bikain baliatu ditu. Garnatxok berriz aukera garbi bat izan du, behar bada ez du beste batzuetan bezain beste izkin egin, baina Manchesterrentzat oro harlan neka ezin egin du, eta partida azpimarragarria Garnatxorena ere. 77. minutuan Unai Gomez kendu eta Guruzeta sartu du. Unai Gomezek gaurkoan ezkerralde horretan kokatu da, esan apur bat harritu nau, pentsatzen nuelako Berenguer kokatuko zuela hor, baina ez erdi puntatikan hobeto irten da Berenguer, eta Unai Gomezek esan beste tamaino agerpen gehiago izan ditu, baina egia da, lehenik eta behin ez dela hori bere postua, eta momenturik finenean ere ez dagoela Bermeotarra une honetan. Eta bere ordez Gorka Guruzeta irten da, honek ere ez du zorterik izan, Manchester oso sendo kokatuta zegoen atzealdean, ez du zulorik bilatu Sanadirekin batera, hor punta bikoitza kokatu nahi izan du Valverdek, eta egia esan hor ez du zorterik izan. Eta hain zuzen ere, 72. minutuan Leni Jorok egindako jokaldi baten ostean, Mason Mounti eman dio, Mason Mountek area zapaldu, bira egin eta sekulako gola egin du, banakoa zen, hau Atletikentzat kolpe ikeragarria izan da, jada hemen amildu egin dira zurigorriak, gero Prados kendu eta besga sartu du, egia esan zorte txarra izan du Beñat Pradoseke, 12 minututa besterik zelaian etzera matzala mina hartu du, mina gainera egiten zituen keinuengatik handi xamarra, eta ondorioz ez du bere mailarik ematerik izan, ez du bere zigilua usterik izan taldearen lanean, eta bere ordez besga atera da, baina da Atletik ondoratu batean batera atera dela, eta Manchester Uniteden nagusitasuna horren ostean erabatekoa izan da. 79. minutuan Bruno Fernandesen pase baten ostean edo erdiraketa baten ostean Casemirok bizkarrez gola egin du, bazirudien jada partida amaituta zegoela horrekin, Unitedek erruki apur bat gehiago izango zuela, eta 81. minutuan Amas atera du, eta Lindelof kendu eta Amas atera du. Lindelofek ere partida ona jokatu deia da hasieran atzealdearekin batera zalantzak izan dituztela, eta Amasek berriz bere aportaziotxoa egin du taldean. Casemiro ere kendu du golaren ostean hain zuzen ere, partida oso ona eta kanporak eta oso ona egin du Casemirok, behartzuen gainera Manchesterreke krisialdi honetan eta une kritiko honetan Casemiroren bertsiorik onena, eta kanporaketa honetan behintzat atera du, eta Mainu atera da bere ordez, hauek ere apur bat azken minutua jokatzeko, baina ja da dena erabakita zen. 85. minutuan Jogliunek orpoz sartu du, Dialloren pase bat Jerairi hankazpitik sartu zaio, eta Jogliunek area barruan aurrelariaren sen horrekin
gola egin du ja Atletik are ondoratuago zegoen, eta 80. minutuan Julenen irteera bat, baten ostean Mason Mount iritsi zaio baloia, postu egokian erori zaio, eta bitan pentsatu gabe Ingalaterrakoak ezkerrez zelai erdia baino apur bat aurreratuago jaurti du, eta Julen Agirrezabala barkatu bere lekuan kokatua ez zegoen ez sareetara joan da. Ia esan hortxe amaitu da partida, Atletik saiatu da, baina jada Uniteden lehen goletik aurrera, fisikoak ere bera egin du, amilduta zeuden, psikologikoki ere, eta, zerekin geratu behar dute zuri gorriek, kanporaketetan lehiatu dutela, baina unerik erabakaigarrienetan epaien erabakiak tarteko eta Manchester Uniteden kalitatea tarteko, azkenerako 7-1 geratu da kanporaketa oroar, eta kolpe gogorra zalantzari gabe, eta esan bezala 4-1 Manchester United finalean.